beti esaten diate gauza berdina. Noiz bat aldatuko duzu, edo oso gaztea zea, egunen baten alarma biologiko hori jo egingo zaitu, eta derrepente ama izateko gura setituko duzu. Eta hori karretu egiten nau. Azkenian, karo, jendeak esaten dizu hori, kasi ezagutu barik. Eta planteatzen dizu, derrepente zure bizitza aldatu behar dela, biologiaren asuntoa, derrepente zure bizitza sartuko dalako, eta derrepente ama izango duzulako. Nire baitan nik ez dut horrelako gauzaik sentitzen, eta ez dut nire burua ikusten psikologikoki hemendik, ez dakit, 10 urtera ama izaten, osea, ez... Zuk 26 urte dituzu? Bai. Eta antinatalismotik erabaki zenuen noiz ama ez zenuela nahi izan? Nik uste dut betidanik bultatzen gaituztela emakume hori, gure bizitzako plan bezala amatasuna ezinbesteko pieza bat dela esatera, eta automatizatu egiten dugu, programatuak gaude horretarako, eta hasiera batean nuen planteatu ere egiten, heldutzen nintzenean pasako zen zerbait zen, eta ondoren heldutzen ari nintzela edo erabaki hori kontzienteago edo gehiago pentsatuz hartu nuen. Gainera ondoren antinatalismoa ezagutu nuen, eta nire ideiak bat egin zuten horrekin eta berretsi egin nuen hori, ez? Enuela ama izan nahi, alde batetik niregatik edo nik neukan sentitzeko eragatik, eta bestetik iruditzen zaidalako beharrezkoa den ideia bat eta irauli egin behar degula daukagun gizarte eredua eta desazi egin behar dugula gizarte bezala. Ama ez izatearen erabakia erraz hartu duzu, ez da egon barne gatazkarik? Uste dut erabakia planteatu nuenean modu kontzientean oso erresa izan zela. Eta zerk baldintzatu du erabaki hori antinatalismoaz gain? Beste gauza asko jarri dituzu balantzan? Nire bizitza proiektuan etzun bereziki enkajatzen, eta uste dut, igual antinatalismoan sartu nintzenean konturatu nintzela zaintza modu asko daudela, egoera zaurgarrian dauden pertsona eta animalia asko daudela, eta orduan nire laguntzeko era beste bat izango zela, eta etzela izango norbait ezitzea modu horretan behintzat. Amatasunaren inguruan hausnartzen kontzienteki esango neuke 20 urte ingurukin hasi nitzala, baina ordura arte ere bizi guztian zehar eukidetela oso presente pentsatzen dut amatasuna, irudi bat sortzen juten gehala ume-umetatikan, jolasen bitxartez, irakurtzen ditugun ipuinen bitxartez, ikusten ditugun pelikulen bitxartez, eta sortutako irudi horrekin talkai noanian hasi nitzan hausnartzen kontzienteki, ez? Ordura arte imaginautako amatasun izaera hori beti lotu izan betelako zoriontasunakin, alaitxasunakin, lasai bizitzeko momentu batekin, ez? Baina 21 urte ingurukin, irakurri noan novela baten bitxartez, gero elkarrizketak lagunekin, hasi nintzen konturatzen errealitatea etzala hori, edo errealitate guztia ezala hori, ez? Bazegoala amatasunak ordura arte imaginatu ez noan, beste sufrimentu bat ere bazuela atzian. Lehenengoko kontua izan zen negazioa amatasunaren aurrian, ez? Ez nuela nahi ama izan, eta nire bidea beste modu batea eraikiko nuela. Eta nik nire azkenean uste dut bizitzan danon helburua dela zoriontsu izatia, ez? Eta nik ez nuen ikusten ere zoriontasun hori edo amatasunei lotuta. Eta zenbatetan entzun behar izan duzu, gazteegia zara, aldatuko duzu iritziz? Askotan, oso maiz. Batzuetan ematen du hori, ezin dela, ez dela posible ama izan nahi ez izatea, eta gaztetasun kontu bat dela, ez, gerora aldatuko den ideia bat, eta horrek ez du zertan horrela izan. Zuk sentitzen duzu sinisten zaituztela? Sortuan aukidut, nire inguruan ulertu da, hasieratik, nire familian ere ez baian jarri, hasieran bazegoen ez zalantza hori, eta galdetu izan diate ea horrek horrela jarraitzen duen, edo erabaki hori mantentzen dudan, baina hortaz haratago gutxi gora bera erraza egin zait, nire inguruarekiko.
baina arazoak dituzu umeak eukiteko, hori galdetu didate, askotan, eta oza, da, aukera libre bat, eta ez dago nire buruan horrelako pentsamendurik. Imaginatu, nik horrekin trauma bat daukadala. Eta nik ez dudala hori ninorekin konpartitu nahi. Eta derrepente etortzen zain norbait ezagutzen ez didanak, eta galdetzen dit horrelako gauza pribatu eta intimo bat. Zer esaten dut? Jo, nik uste dut gizartean presioa danok bizi izaten deula, ez? Oain, nik sufritu, hola de sufrimendu ez dut sentitu. Agian ere inguruak babestu nahuelako nire erabakizan aurrian, inok ez nau kuestionatu, baina bai pentsatzen dut presioa ondixea dagoela, ez? Igual lagun artean zaudenian eta komentarioak bai entzuten dituzu, amasean jakingo dezu maitasun hori zer dan, da ama ez izatiak eragotziko bazizu moduan maitasuna zer dan. Jendiari zaio buruan sartzen, ni emakumea izanik, eta andereñoa izanik ez dudala amarik izan nahi. Eta hor ja sartzen zara ja debate baten non ikusten duzu zure burua behartuta azalpenak emotera. Ikasleen gurasoei ez diete normalean horrelako ideiak botatzen edo azaltzen mesfidantza bat sortzen didalako. Niri batez be. Igual beraiek konfidantza hori galdu egiten dutelako nigan, edo claro, ez dakitzu norekin zauden hitz egiten. Eta jende askok erlazionatu egiten du ama ez izateana umeekiko gorrotoa izatearekin. Orduan, beldurra ematen dit horrelako gauzak esatea nire ikasleen gurasoei. Eta antinatalista izan da, zure iritzia aldatzen da ama izan nahi duen emakume horrekiko? Egia esan ez, uste dut, hainbeste juizio dagoela gizarte honetan horren inguruan, ez dutela nik sartu nahi besteen erabakiak kuestionatzera. Orain dela 2 urte erabaki nuen izeba proiektuan parte hartzia, voluntariotza lan bat da, eta bertan eskatzen dana da zure denpora librea eskaintzia harrera etxe baten bizidan edo aurre edo nerabe batekin, eta zuk hartzen duzu izeba rola, eta eskaintzen diozu maitasuna, sare bat, ezagutu nuen gaur egun nere bikotea dan, nere bikotea, eta, klaro, beak umetxo bat sakan. Eta, klaro, de repente 3 pertsona ezberdin ere bizitzan, denporak bakoitzari, bakoitzak nere bizitzan ze espazio hartuko zuen, ze denpora, ze rol, ez? Hortan hausnartzen hasi nintzen, eta horrek ere inzian pixka bat, piztia ere bai amatasunaren inguruko kezka edo zalantza hori. Horrek ekarri ditxe ere bai berriro planteatzia, sekula ez nahi izango, edo agian, etorkizun baten bai, momentuz ez esaten dut, baina, irikitxea dakaten zalantza bat da gaur egun. Eta uste dut bastante zaila dela, ez? Lehen esaten nuen honengatik, denak programatuak gaudelako ama izateko, ez? Eta badago gizartea eta sistemaren bultzada bat horrain handia, bakoitzak bere tokia bilatzen duela, eta, iruditzen zait, nire erabaki honetan nik erraza neukala, ez? Azkenean ama izan nahi ez detenez eta sentimendu hori ez daukadanez, niretzako posizionamendu hori erresa izan da. Baina ezin naiz beste pertsona batzuk baloratzera sartu bideak oso ezberdinak direlako askotan. Niretzat edo besteentzat estigma bat izan da ama ez izatearena, ez? Azkenean gauzak asko aldatu behar dire, eta pertsonak asko aldatu behar dire gizartea, horren beste gauz aldatu behar dire horrelako erabakia normal bezala asumitzeko, horren aurrean borrokatu behar duzula askotan.